tristeago. Gendun irten naiz etxetikan jakinean, jende berdina juntatzen gera ia egun berdinean, baina alare gauzaiatuko naiz nere aleginean. Lehenko urtean hainbat gozatzen, aurten ere gutxinean. Arrazoi dezu aurrez jakinda, amazan dauzkaten planak. Urte askotan bagatoz eta dena gaudean zemanak. Baina alare eskertzen dira, onuz urbildu diranak. Jubilatuta daude gaur baina, baserritarrak izanak. Segurantzian baldin bazaude, hori ez dugu sorpresa. Ilusioan badaukagula, entzuriak jakin bezan. Bertso zaleaz apartemen, da herriko alkaldesa. Baskalondo bat dotore gua, bilatzen ez da erreza. Gauzak horrela hasi ezkero, tertulionak akabo. Zagauzak hemen azalditzagun, pixka sinpleago. Esan dezunez baiarautako, alkatesa hemen dago. Neretzat ez da agintaria, baizik herritar bat gehiago.